Mastertziki egitasmoaren bigarren edizio egin dute gaur goizean Amurrion. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako 90 ikaslek hartu dute parte ekimenean. Lau talde txikietan banatu dira. Talde bakoitzak bere zeregina dauka, talde batek erosketak egiten enkargatzen da, bigarrena kazetarien lana egiten du, hirugarrena sukaldatzen du. Eta gero laugarren taldeak platerra aurkeztu behar du eta epaileengana hurbildu. Orduan, erosketak Amurrioko baserritarrei egiten hemen ipintzen diren postuetan erosten dituzte, bertoko produktuak, sasoikoak, eta beraiek dituzte 30€ baleetan, eta beraiek jakin behar dute edo pentsatu behar dute zer erosi eta ze kantitateetan. Eta behin ja produktuak dituztela, ja sukaldariei ematen diete eta beraiek enkargatzen dira ja platerrak prestatzen. Helburua da hurbiltzea, gazteriari hurbiltzea, biztanlegoari orokorrean hurbiltzea sasoiko eta bertoko produktuetara, zelan kontsumitu behar den bertoko produktua eta ekintza hori hori ezagutzera laguntzen du. Ekintza honek oso harrera ona dauka ikasleen eta ikastetxeen partetik, ilusio handiz hartzen dute, naiz eta urduritasunez ere bizi, gero daukaten guztia ematen dute eta egia esan lan bikaina egin dutela.